Gezur baten egia kontatzera etorri dira Jon Garaino Aitorra Arregi eta lantaldea Marko filmarekin. Venezian estreinatu ostean Donostiara etorri dira Perlak saiari amaiera ematera. Pelikularen xehetasunak jakiteko gaur 25. Fotograman Jon Garaino eta Aitorra Arregi. Kaixo bikote, zer moduz? Alde batetik bestera, izan duzue zinemaldian filmarik edo ikusteko aukera? Nik ez, beste, bueno, ikusi jo pare bat, baina beste gauza batekin gaudenez, astean zer eta guztiz haute honeiz, ontxe promozioan eta etonez bultan, baina zuke jau ikusi jozu ez? Bai, nik ikusi ditut batzuk, ez orain dela, lehenu komentatzen nio, nahi torre, edo ez dakit nori, ba, orain dela amar, amabost urte ikusten ditun, egunean gutxinez bost, sei, wow. Zazpi batzutan, egun batean behar bada lau, baina hortikan bera inoiz ez, ezta? Oh. Eta gaur egun ezin jasko da. Gaur egun alderantziz, lau ikusten baitut, uf, bai, hori da, zeguna, wow. Ezta? Bai, bai, bai. Eta orduan aurten ikusiko nitu, ba, ez dakit, zenbat, baino... Ez dakit zenbat, baino, bueno, amar bat, amabost, horako bat, bueno, tarte hortan gutxi gara. Ongi, ongi, beste ritmoa ezin da beti jarraitu, beraz, ondo, ondo, pixkana, pixkana, jungo gara, murrizten. Bai, bai. Tira, hemen zaudete, Marko film eskuartean etorri zarete, eta galdetu nahi izuen, azteko, bueno, Enric Marko, ikusi genuen pixka bat nolakoa izan den, nola jarri zineten arekin harremanetan? Jorek historia hona dut, kontatzeko. Historia, zuke denik berdina dekago, baina, bueno, nik kontatuko, ez. Venga. Ez, kontua da, bia, justo hor txekuset, Jorge Gil, da bilena Euskadi Irratian kritikak egiten, ba, Jorge, ideia bat izan zuen dokumental bat egiteko. Bai. Eta dokumentala zen Enric Markon inguruan. Hau, 2006 urtean. Hau da, 18 urte dara matzago proiektu honekin. Eta orduan, ba, dokumental bat iteko eta irutu zitzaigun oso personajea proposa, berarekin bildu ginen nahin batetan, eta dena ondo. Egun batean, esan zigun arte, ba, Alemaniera jungo zela, juteko asmoa zula, paper batzun bila. Egia zala, etzala inoiz egon kontzentrazio eremu batean, baina kartzel batean bai. Eta orduan, ba, bueno, hori demostratzen zuten paper batzuk behar zitula, eta horiek aurkitu behar zitula, eta horien bila jungo zela Alemanira. Eta guk esan genion orduan hori grabatu nahi genula. Eta beak esan zigun ezetz, nahiago zula bakarri joan oso intimoa pertsonala zalako. Ondo? Baina, kontua da, bidai hartatik bueltatu zanean, esan zigula, etzala inoiz, oi, berkatu, etzala inoiz. Beste lantalde batekin juntzala, beste zinemagaili batzuekin juntzala Alemanira, eta bereekin gainea esklusibitate kontratu bat firmatu azula, ezta? Orduan, ba, bueno, ziria sartu zegoen, nola ez, eta hor, ja guk alboratu genuen ideia, dokumentala egiteko ideia, baina, 2000 urtean, hemen bertan, kursalean, gu ari ginen beste proiektu bat aurkezten, eta aretotik atera, eta antzegon Enric Marko, gure zai, butifarra batekin eskuan. Beak nahizuna zan, barkamen askatu ez da bere erara, baina batipat, berreskuratzea dokumental bat egiteko ideia, bere inguruan dokumental bat egiteko ideia. Bai. Eta orduan ez genuen inoiz dokumental hori egin, baino, bukatu dugu fiziozko pelikula bat egiten, ze azkenean, bueno, prozesu oso luzea izan da, baina, bueno, bai, ikusi dugu fiziozko personaje batek merezizula behar bada fiziozko pelikula bat, ez da, behak fiziozko personaje bat sortuzun, bai, bere mundu gris horretatik ies egiteko, eta hor dugu, ba, gure buruari esan genion zergatik ez, berdinagin. Bai, bai. Eta hoxein dugu, ez da, fiziozko pelikula bat. Jo, eta 18 urte, bueno, ematen du butifarra mundua konpondu dezakela, beraz. Eta 18 urte proiektu berarekin, ez zenuten momenturen batean izan, amore ematen dut, eta bertan utziko dut zegia gainera tartean, egin dut zuela beste lan batzu, ba, Valentzia gatera saia, edo izan dira, ez? Eta horrelako egoeren aurrean, nola jokatzen duzu? Bai, azkenean, bueno, hori adibidez, Jonak esan duen momentu hori iristen danean ez, ba, dokumental bat egin dute, ba, esaten duzu, jazta, hor ez daukagu, jazta egin da, eta ez daukagu ja ezer barrik esateko, ez? Ikusten duzu dokumentala, eta etzan guk egingo genukena, baina jazta, ez? Behak iritsi dira, ez daki lehenago iritsi dira, baina behak egin dute lehenago. Eta orduan, segertatzen da, aktibatzen doala, azkenean, behak bere karrila duka proiektu honek, gure proiektuak egiten goaz, ez, laro gehiagunean, bueno, hau, Lucioren garaiki dator, dela, 2007an Lucio, ja Markorekin gauden,
laroko egunean, enmeto harrieta, lorea, kandia, la trinxera, gero valenciaga. Eta hau, pitinga bere bidea egiten ari da, hortxe dago, ez? Bai. Porque ikusten dugu, azkenean, interesa jarraitzen dugula dukitzen, eta gero baita, ba, azkenean, film bat egiterakoan, finantziak eta lortzea ez da inerraxa, orduan, pixkanaka, beste batzutan, bere alatortzen da, beste batzutan ez, ba, kasu honetan izan da, motelean edo egindako finantziak eta bat, ez? Eta, ja iristen da momentua, desatetu desula, jo, ba, gaude, amabost urte pelikula honekin, egin behar da. Bai. Ez, egin behar da, bai edo bai egin behar da, porque jarretzen badugu interes aukitzen, zerbait egati da, eta oh, gogaina, ja. Egingo dugun pelikulak ez dauka zerikusi askorik egingo genukeen pelikularekin 2006an, eta hori ere gustatzen zaigu, ez? Ba, pixkat, zu ere desberdina zara, bai. Historia berdina narren mundu ere aldatu da, hor badude gauza batzuk edo oso erakargarriak zirenak pelikula guitzerakoan. Bai, eta garai batean zenuten ikuspuntu hori edo kontatzeko modu hori gaur egunera ere aldatuko zen. Euske. Hori zuek zuzendari bezala nola antolatzen duzu edo nola kudeatu? Bueno, azkenean hori kudeatu baino gehiago da berezkoa dan zerbait, ezta? Zu desberdina zea baita ere. Osea, aldatzen goaz, danak evoluzionatzen goaz, onerako edo txarrerako gizakiak aldatzen goaz. Eta zentzortan, ba, behar bada, orain dela 18 urteko behar bada ez, orain dela 18 urteko Aitor eta Jon, ba, desberdinak ziren eta seguro beste pelikula bat ingo zutela, ezta? Orduan, hori ere interesantea da, azkenean Aitorek esaten zen moduan, ba, gaurko ikuspegitik kontatzen den pelikula badala, ezta? Naiz eta 2005 urtean izan, hor atzetik dauden gaiak oso lotuak daude gaur egungo gizartarekin, ezta? Ba, batetikan, ba, asko hitz egiten nahi da orain postegiaz, ezta? Edo zer da egia, zer da gezurra, nola egia korapildu egiten dan gezurrarekin eta azkenean hor momentu batean zaila izaten da jakita zer dan bat eta zer beste, edo eta gaur egun sare sozialekin batik bat asko ikusten dugun zerbait, ezta? Bakoitza saiatzen dela bere bertsio horik onena ematen eta saltzen. Gauza guztiabek, nik uste, gaur egunetik ulertzea oso horrexe diela, eta behar bat, 2006an desberdina zan, ezta? Orduan, hori dena, pelikulan sartua do. Eta hortaz aparte, pelikulak gara ere prozesu guztia kontatzen du. Era izkutuan, nola edizateko, baina gu hor gaude, pelikulan gaude. Ezta? Orduan, bueno, ezin da spoilerrik egin, ezta? Baina ez da inoiz ikusten ez Aitor, ez Jon, ez Jose Mari, ez Jorge. Baina pertsonai horietako batzuk, edo bat konkretuki gugea, ezta? Orduan, ba, horiek, ba, pelikulan sartzen jungan gauzak dira, urteain poderioz, ba, ikustezulako horrek ere interesa izan dezakela, ezta? Bai, eta egia da, aipatu bezala, ba, hori, ez zuen marka hori izkutuan dago, aldi berean, Marko pertsonaia bera ere, irakurri duenagatik, behintzat, saiatu zarete, ba, ez zuritzen eta ez epaitzen. Bai. Orduan, Marko pertsonaiaren sorrera, nola egin duzu prozesua? Ba, hori, urte askotako prozesu honen barruan, ba, eztabaidak ekartzen duen emaitza da, ez? Bai. Esan duzuna, ez? Guretzako fundamentala zen ez epaitzea. Porque epaitzen baduzu pelikula baten hasieran personajea bat, ja, uste dugu pelikula errena gelditzen dela. Osea, zertalako kontatuko dugu hau ja esan badizute emaitza daudela, ez? Eta ez zuritu, porque hori funtsezkoa guretzako, ez zuritzea personaje bat. Tentagarria izan daitekenean personaje hau zuritzea. Ze batzuk zuritu izan dute, ez? Azkenean da personaje bat. Bai, gizurra esan zuen, baina deportatuen alde gauza asko egin zituen egia dela. Bai. Deportatuak, ahotsik ez eukatanean, estatuko deportatuak, ba, gizon honek, musutruk, diruriko horatu gabe, leku guztiera joan zan, historia kontatzera, kongresuen ere egon zan, eta jende batzuk horri heldu zioten, baina guk garbien ekan hor ezin genuela zuritu. Zala, personaje bat, hoi bai oso komplejoa, erakargarria gauza askotan, txundigarria daukan sedukzioa beak kontatzerakoan gauzak eta ala, baina gai oso serio godo atzean. Tipo honek azkenean deportatu baten identidadea suplantatu zuen, hartu zuen eta bere egin zuen. Hori horrez dago bromarik, ez? Orduan, eztabaida horretan beti zegoen hori, ez? Nola gerturatu behar gara Markoren gana? Osea, zela izan behar da.
ulertu behar dugu, porque ulertu baino gehiago, berarekin egon behar gara, ze uste dugu hor, hortik dala erakargarriagoa pelikula, osea, gezur bat dauka, harrapatuko dute, ies egiten ari da, horrek ematen dio ja gasolina pelikulari, ez? Thriller kutsu bat ematen dio. Baina aldi berien distantzia bat mantendu behar dugu, ez? Eta hori da gauza bat, ba, gure kolaboratzailekin, Eduard berarekin, eta beste guztiekin, ba, izketan ebili garena, ez? Nahi, protagonistaren gana urbiltzeko modu hori edo, familia, laneko giroa eta guzti hori ere antzematen da, zuek, azkenean 18 urtetan, familia eta guztia ezagutuko zenuten, egia Marko, ez bala behil osoker 2022an hiltzela, familiarekin baduzue oraindik harremana, ze feedback jaso duzue edo, ze esan dizue filma ikusita? Ez, familiak etzun ezer jakina izan momentuatik aurrera, berentzako oso gora izan zen, emaztea hil zen, eta erabak ez duten, bueno, ez zutela ezer jakinai. Orduan, bueno, oraindikan gure desioa da edo nahia da, ea hurbiltzen direan pelikulara, gustatuko litzai guke. Bai. Ez da sekretuan izan, eta bueno, ea hor komunikazioa berriz berreskuratzen den, ezta? Bai. Bai izan degula, baita ere hor momentu batean etzien inungo graziarek egin asoziazioko jendeari pelikula kontatzea, baina alare, bueno, hartu gintuzten, beraien egoitzan eta itzen genuen beraiekin. Eta gero oso polita izan da ikustea, ba, pelikula gustatu zaiela eta irutzen zaiela ondo reflejatzen duela momentua eta guretzako oso garrantzitsua izan da hori. Baita ere Benito Bermejoren, bueno, Benito Bermejoren kolaborazioa izan dago, Benito Bermejo da gezurra, ba, deskubritu zuen historia gilea, ezta? Eta berak ere pelikula ikusi zuen eta, bueno, esateunez bere burua bertan ondo reflejatu ikusi zuen eta orduan gauzaek guretzako garrantzitsua dira edo izenak aldatu daude eta pelikulako personajeak fiziozkoak dira, baina jakina oso oinarrituta daude benetako pertsonajeetan eta beraiek badakite zeintzuk diren, ezta? Orduan Santi Serraren personajea egiten dunak bai. Haserre dago la asoziazioarekin gaur egun ordutik bertatik atera zan eta bueno, ez dakate oso erlazio ona. Ba, beldur handia genuen baita ere, ze berentzako oso mingarria izan zan, beha sarturan asoziazio hortan bere oso bagatik, eta oso behiltzanean, ba, nolabait, Marko izan zen bere osoaren leku hartu zuen pertsona, orduan Markorena deskubritu zenean bereari mundua erori zitzaion. Orduan, berentzako, beak hartu gintun bere txea, baino ez zuen pelikula egiten nahi, eta pelikula ikusi zenean Bartzelonan, ba, unkituta atera zen, eta gero mezu oso politia bialdu izkigu, eta guretzako hori oso ondo egon da. Baino, familiakin ez da gertatu, ze momentu batik gara zantzen, bueno, ez eskubidea exote pelikula egiteko, ez dago arazorik, hor, baino, ez dugu, ja, asko sufritu dugu, eta menutzi nahi dugu, ez da. Ongi da, bai, behintzak garbi jokatu zenuten seinale. Tira, denboraz nahiko larri gabiltza, baina galdera bat egin nahi nizuen, hori gabe ezin duet lasai bizi bestela. Ez, besteri gabe, alderdi formalari erreparatu nahiko nioke zegia da. Bueno, zuen grabatzeko modua, edo filmatzeko duzuen modua, eta edukia bat datu zela, ez? Formalki ere ikusi daitezke, bueno, Marko hori bi modutara islatzen dela, Marko erreala edo egia esaten duen Marko, eta gezurretan da bilena. Eta horretarako erabiltzen dituzue, bai, kamera mugimenduak, fokuratzea, desfokuratzeak, ispiluen jokua, horrelako autuak zer nara bera egiten dituzue? Edo zue bian arteko ez da baida bat zaten da? Neko natural, atea zen gauza, da Javi Agirre arrazki zuzendariakin elkarrezketan, ez? Lehenengo gure artian gero integratu genuen bera baita hor. Ikusten genuen alde batetik kamera mugimenduak eta ba, kamera montotzen hori egiten da, edo bai. Klaketa gertzen da, ez da la kamera mugimendua, baina bai da olako artefakto bat. Ondo zetorkiola, fikzioaren artefaktuaren pinimate zea hori azpimarratzeko, ez? Esateko beha, fikzioari gara ikusten. Eta hori ikusleak badaki, baina bestalde baita nahi genuen sartu, agian keinu bat egiten, hasieran nahi genuen dokumental horri, egin nahi genuen dokumental horri, baita irudi errealak eta ez da. Baina ez bakarrik keinu bat egitearen, baizik eta zentzu guztia zeukalako historio honetan, azkenean gure personajea dalako haragizko ezur eta haragizko personaje bat, baina aldi beren fikziozkoa dena. Orduan, bi mundu horrein bueltan dabilen personaje bat eta historia da. Eta orduan, batzutan sartzen ditugu lako artxibosko irudi batzuk,
ondo atorz, gure ustez ondo atorzkionak narratibari, eta gero beste atzutan, inkluso, artxibosko irudi horiek fikzionatzen ditugu, baina formatu konkretu batean, kamara, telebista kamara batekin, nolabait edo ikusleak ikusten duenean formatu konkretu bat, ikusten duenean testura konkretu bat, segurante posizionatzen dalako erabatea eta bestera, ez? Eta uste dut, horrekin oso ondo eskontzen dela kontakizunarekin, porque historia hau kontakizunari buruz ere bada. Nola kontatzen dizuten oso importantea da. Eta kontatzen badizute, seguramente, ba zine kutsuarekin erabatea jartzea, baina kontatzen badizute, betakan digital o telebistako kamara batek grabaketan texturarekin beste era bat. Eta hori guztia era natural batean zegoen historioen azalean, eta nahi izan dugu nolabait edo integratu gure historian. Tira, oso ongi, ba, hortxe utziko dugu ikusleak ere ba, zirrara hori senti dezan eta interes hori izan dezaten. Azaroak 8tik aurrera zinemaretoetan egongo dira, zuek ez duzu esan beraz nik esan barko dut. Esateko esan digute, benetan berriz, zer? Zinemareto onenetan. Onenetan, bai, nire hori esatea, zinema onenetan. Bai, hori, gustaren zeigu azpimarratza eta gainean esaten digute esateko, ze badirudi zinemaldia eta oso ondago, eta zuarrizko ilusi egiten digu zinemaldian pelikula estrenatzeak, baina zinemaldetik aratago ere, zinaretoak daude eta garrantzitsua dira, eta horren, ba, zarren estratuko eta animatu jendari, ba, gerturatzea zinaretoetara. Hori da, ba, horrekin bukatuko dugu, mi esker bikote eta ondo izan. Eskerrik asko.